Gure anaia nola hil ezakean ulertzen diat. Baina benetako infernua oraintxe hasten zaik. Infernu horretan, sufritzen ikusiz gozatuko diat, enauk errukituko harik eta txiki egin arte. Oraingoan ez aiz apartatuko. Gure anaiak ez bezala. Nik badiat, oraindik ere beste behin gehiago transformatzeko ahalmena. Ohore honditzat jo dezakek, nire azken transformazioaren lekuko izatea. Lehenengoa eta azkenengoa izango aiz! Hori da indarra. Freezerrek baino askoz handiagoa. Zer, hasiko gaituk?